Ongi etorri beste bideo batera. Oposizio ariketekin garetuko dugu. Diagramako oposizioan zuriak irabazi behar. Ematen du erraza dela pegi bat gehiago daukalako, baina hori atzeratuta da. Oposizio honek islatzen du zen zailak izan daitezkeen peoi amaierak. Zergatik diot hori. Logikoen mugimendua errege bebi ez duelako irabazten. Errege B6 oposizioa hartuz, errege C3, errege C5 eta hau ezin da irabazi. Errege D2 adibidez, errege D5, beste aldera joten baldin bada, errege E2, errege E5, errege F1, errege F5, errege B, G2, errege G4. Oposizioa hartuz. Eta hartuta dagoenez, ezin da kendu posizioa. Beraz, hasierako posizioan, jabaztako mugimendu bakarra, errege B bata. Oposizio urruna hartzia. Errege C7 da aukera bat, erregea ez gero ikusiko duguna, erregea A6 da beste aukera. Orain, ez da oposizio hartzea erabazten duna, nahiz eta hori ere erabaziko du, errazago da errege C2 hartzea. Errege B5, errege D2, errege C4, errege E2, eta orain noski errege C3 jokatzen baldin bada F4, eta pegi horrek horretuko du. Beraz, errege E2 eta gero errege D5, eta orain errege F1 eta gero beltzak ezin du oposizioa hartu lehen ikusi dugun bezala. Errege E5, errege G2, errege F5 eta orain errege atxirukin oposizio diagonala hartzen du zuriak. Eta hau, irabazta da. Errege G5, errege G3 eta gero lauki kritikoak hartuko ditu zuriak. Beraz, erregea 6-ek ez dio lan zaila jartzen zuriari, errege C7 aldiz, bai. Orain, irabazteko, errege C1, oposizioa mantenduz. Errege D7, eta orain ez errege D1, errege D6, errege E2, errege E5 eta gero, beltzak eukiko duelako oposizioa. Errege F1, errege F5, errege G2, errege G4. Hartu egin behar da berriro oposizio virtuala. Errege B2, errege C6, errege C2. Oposizio urruna berriro hartu. Berriro errege D6 mugitzen badin bada errege B3, errege C5, errege C3, oposizio hartuz eta lauki kritikoetan sartuz, errege C2 eta gero errege B6, eta orain berriro epitik urrutzen dela errege beltza, orain bai joan gaitezke bestaldean. Errege D2, errege C6, errege E1, errege D5, errege F1, errege E5, errege G2, errege F5, errege H3. Oposizio hartuz. Errege G5, errege G3, errege F5, errege H4, eta lehen ikusi dugun bezala hori irabazita da. Eskerrik asko hori goteagatik eta aurrengo bideo batera arte.